Arginanok urtero errezeta liburu bat argitaratzen du, baina arrakasta handiago izango luke txiste liburu aterata. Gaur, Arginanoren txisterik onenak edo txarrenak. 3. postuan, elefantearen trompa, Shin-chan bezala, Carlos Arginano ere. Selban, ba hemen zihon, zea elefantea, narre gutxitan, nola ez, elefantea, baino gizonezko bate bai, narre gutxitan, hala, eta bitea egan, topatu hemen dia, eta elefantea ailatzen danen beste ingurura, behidatzen mentziok zea txilipituai, eta horrekin jarnasatzen dek. Zaila, Bueno. 2. postuan, euskararen lexikoa. Eta badakizu nola esaten dan euskeraz braguetazo. Beti entzun dezuelo de braguetazo, no? Ur dangarin. Lehenengo postuan, gizon fatxa baten komeriak. Ba, hemen zan, behin batean, Fuerza Nuevako tipo bat, fatxa hoitako bat, eta ia oso zarra, hiltzen zehola. Eta esaten mendio bere seme batei, hil baino lehen nahizula, ba, Frankon argazki bateio, figuran bateio, musu bat eman. Eta, oino, bere semea gogoratzen da, behin batean, oitako putikulu oitako batean, ezagutuzula, Pepa. Ta Pepa horrek hemen tripatxoan bazakala, zea, tatu hauta Frankon arpegia. Jute hemen da, semeakin, aitan gelara, eta bele kuleruak geiste mendituela pixkat, eta han hemen zeo Franko. Eta ematen ben dio, musua Frankori, eta aldamenea hola behidatu, eta y a ti Fidel no te conozco, pero también te va a dar otro besito.